Puzle baten moduan osatzen zuzute bizia. Ez daude osorik pieza guztiak bere lekuan izan arte. Puzle baten moduan osatzen zuzute bizia. Murgildurik zaude metodikoki pieza guztiak asatu arte. Garaikidezo zubia marrazu lainoak txapatzetak eta ez duzu nahikoa jarraitzen duzu utxunea betetzen. Zure behaz legunek apurka osatzen doaz puzlean eta ez duzu asmorik paisaiaz gozatzeko guztia maitu arte. Sortu dituzu gailurrak arraztu gauerdia, izarrak eskuetan dituzu eta ez duzu nahikoa jarraitzen duzu utxunea betetzen. Bizioz batuko du azkeneko zagina bezala, zartatu ez gaitezen damuzko olatuen aurrean. Oso ondo juntagia esan, zaldikin da umeek oso guztien bile, txakurrekin ebai, eta gero motozerrakok emateu exito lesiente okiula, urdaiazpikok exito ondia, urdaiazpiko zazkoa diteu, eta tita salduie denak, zenbaki guztik, Iñaki Barriolak ebai urdaiazpikoa moztu da oso ondo, eta goain bazkarin nire bat esbordatuta. Espero baina askoz jendea dio, jendea erotuta dabil, baina oso ondo, momentuz exito total. Egia esan da, harrigarria ze jendea aukeun herrialde honetan, zati bai rifa sartzen da hirianen da jendeen voluntatea egun hau sortzeko eta Tolosako eguna, eta indian beste guztik, jende nola laguntza etorri talari txartela erosten, rifatako izena manga bere nola ematen duen dirua, eta da, pasat, behin oierren amakiritziten zanda, esatuzun, bai, Madriden da, estatu mailan da pixkat bajatintzala, eta hemen mantentziala, esatezula, que vimos en un pueblo cojonudo, eta hala da, eta hemen txegustea. San Kaixo. Kaixo, zerredu xabete, Ibarrako herria, herriak izan. Bueno, egun hauetan nahiko lanpeturik nabil, zerren eta gizuet zinematia dugu Donostian, eta zortzi egunetan ikusi ditut, 57 filme. Betetaren zedea eta bikazizeta, bat neskana eta bestea mutiarrena. Barrearen kabizeta, galtza postera sinatua, bezego erraldoia hau gauen janukoak bizteko gaztetzean, eta pua bat. Etzaiak entzedea eta kabizeta. Egin txarren zedea eta kabizeta. Eta orain nirek egote porque esto tiene tela. Kika monak izen txorrakiterriak bat eta bi. Osea, manda konfonen, izena txorrakiterriak. Babine buru dira. Oso ondo. Bai, atxabidok izuna doni, gutxera. Tuareka hemen atzen guztiak. Hola izolak, kamixeta. Bi kamixeta gaina zagitan, eta aldanak kamixeta asien zaizan baina, hola izolak, bi kamixeta gare, dale. Oite, bekotxea, kamixeta. Zubietan, kamixeta.